Kaixo, momentu batzutan behar izaten dugu pantailan ikusten ari garen zerbaiten argazki atera, pantaila argazki atera. Hori egin daiteke pantaila osoarena edo eremu batena. Praktikoagoa da eremu batena egitea, zen nahi baduzu pantaila osoa ere aukeratu dezakezu. Bi modutan ikusiko dugu gaur nola egiten den, Windowsekin edo Chromebook batekin. Bueno, gaudela Windowsen, pentsa honen zati baten pantaila argazkia atera nahi dugula. Egingo duguna da, Windowsen beko partean bilatzailean jarriko dugu Record. Hemen ateratzaigu aplikazio txiki bat eta simple bat, uzten diguna Windows guztiek daukatena eta uzten diguna argazki bat ateratzen. Nahi badut atera, adibidez. Honena, listo, atera dit. Ze aukera dauzkat? Gorde dezaket nire ordenadorean. Gordetzen dut nahi dudan karpetan. Eta hori gero erabili dezaket, edo editatzeko, ja modu egokiagoan, edo nonbaitera igotzeko. Beste ze aukera, kopiatu. Kopiatzen badut, nik nahi dudan dokumentuan itsatsi dezaket. Listo, hau irudi bada. Baita ere egin dezaket, adibidez, markatu zerbait. Horrelako gauza sinpleak egiteko. Edo azpimarraketa, edo ezabaketa ere. Eta hau, esan dudan bezala, edo gordetzen dugu, edo kopiatzen dugu. Chromebook batean, nahiko banu honen errekortea egin, 3 teklari eman beharko nieke. Kontrol, maiuskula, eta teklatuaren goran dagoen pantailatxo hori 2 marrekin. Eta hemen, aukeratuko dut, zein eremuren argazkia atera nahi dudan. Pantaila osoarena ere atera ahalko nuke. Ematen badiot. Capturar imagen. Zuzenean joango da Chromebookeko artxiboetara. Posible da baita ere. Ematen badiot berriro. Copiar en el portapapel. Hau kopiatu eta beste nonbait itsatsi. Emango diot. Eta hemen itsatsiko dut. Ctrl V. Eta hemen daukat. Eta baita ere edukiko dut nire ordenadoreko. Ikusten duzue, ordenadoreko deskargaz. Hemen zerbait editatzea edukiko nuke. Eta bar. Baina argazkia atera du. Hau guztia nahiko banu PDF bihurtu, egingo nuke, deskargatu, PDF bezala. Eta bi pantaila argazki horiekin deskargatuko dut PDF formatuan.